Bermeoko udalak programa bereziak abian jarriko ditu Andramari eta Santa Eufemia jaiek irauten duten bitartean Bermeo garbi izateko eta herrian segurtasuna bermatzeko. Deialdi bete in gure dugu herri garbi baten alde, herri seguru baten alde eta bueno, ba, konsumuek prebentzioz egiten dauen herritzarren e, aldeko deialdi bete in gure dugu. Udalak zei garbitzaiek kontratatuko ditu garbitasun brigada indartzeko. Elburua da, herriko eta bereziki jai ere garbiketa garbik eta bermatzea. Zastar zerbitzua ordubietatik aurrera izango da iraiaren zazpitik amaseira eta iraiaren bederatzean ez da zastar batxe zerbitzurik egongo. Oikoa denez, komun kimikoak jarriko dira herriko zenbait puntutan. Guztira, hogetabi komun jarriko dira. Azkenik, talko hautsik ez botatzea eskatzen du bermeoko udalak. Segurtasunaren aldetik, eraso egzisten aurkako protokolo berezia izango du herriko udaltzen goak, ertsaintzaren laguntza izateaz gain. Lan berezia egingo da, zentsu honetan. Bestalde, trafiko antolamendua, berezia izango da jaietan urtero bezala. Bermeoko udalak, jaietan kotxerik ez erabiltzea eskatzen du, eta jai gunean oinezko eile entasuna ematea. Iraiaren zazpiz, sortzi, bederatzi, amalau, amabost eta amaseian, lamera txikitik hartzako biribilguneraino doan kalea itxita egongo da kotxe entzako. Gainera hartzako kaia jaigunea izango denez, hartzako biribilgunetik lamerara eta portura joteko sarrera itxiegingo da iraiaren bitik hogeira. Azkenik taxi zerbitzuaren geralekua iraiaren bitik hogeira kasinoaren ondoan egongo da. Garraio publikoaren aldetik, Euskotrenek larun batetan eskaintzen duen zerbitzu gain, iraiaren amairuan zerbitzu berezia eskainiko duela gogoratu du udalak. Beste alde batetik, Bermeoko udalak, drogen kontsumoak, dakartxan arriskuak, txikitzeko, programa bi martxan jarriko ditu aurten ere Andramari eta Eufemia jaietan. Bata da testin programie, eh? urte askotan gabiltzea ja programa honegaz, urtien zehar bebai, erriko txokuetan, lokaldatan, eitzen diez bebai, e, onelako zailuek, analizizek eta barritzen diez, eta orten e, testin zerbitzue egongo da, iraien, amaiuen, bagikuen egongo da, betiko lekuen, e, liburutek albuen, antxos nagunetik e, albuen bebai, eta botiltzara da bestezku eskuartzi egingo na, aurten bebai, irugarren urte egingo da, eta igezkulez arrantzalde iraien bedegatzi ningo da, eta orten ningo da ordu bat atatik atsaldeko bostetara. Ailak eta elkartiek eskeniko dau zaitatu zerbitzu bizek, elkarte profesionala da arlonetan, eta urtietan gabiltze zeuek azbiaren, urte guzti zen zehar bebai. Testin zerbitzuen bidez, herriko negabe eta gaztien arteko sustantzizen gehiagizko konsumuek eta perbentzi prebentzinue gude egin eta hor ingo diez bai e, sustantzi zen analizizek, vale? anonimu etiez, doainezko zerbitzu bat da, ba bueno, kontsumoek, e, kontsumitzen dauen gaztiek aldiez horre datu, eta bertan karpan, nongo dan furuko honetan, euren sustantzi euren, eta analizize egiten dauen e, dinogulez totalmente anonimu da. Eta hau egongo da, dinogulez, e, igaien amaiuen, barikuen, eta ordutegiz esango da gaueko amaiketatik goizaldeko ordubi erdizetara. Ongo dira ailaket elkarteko lau teknikari, batetik informazio banatuten, horrela diez dira txosnagunera beba informazio banatuten, eta gero ja sustantzizen analiziz ekitzeko zuzenien karpa ega bektako furgonetara jumbiko da. Eta esan duzulez, botiltzarra, erderazko boteio izeneko programa hau, etxendu du ja irugarren urtez, Andramari jaizetan, aurreko urtietako, ba bueno, eh, ikusitze, eta programa hau jaigirutan alkoholaren aizialdi ere motan gehiagizko apoktsu bet e, eskuartxe bat da, bat ez ben aldetik emoten dizen e, eh, gehiagizko alkoholaren kontsumuek. Eh, arrizku murrizketan, oinarritutako proiektu bat da, kalien alkola edaten dauien gaztiai zuzen dute oindala urte bi lehenoko bidarrezin zan, egualdi txarroko ingendun, eta lokaldetan sartu ziren, ahilaketeko teknikabizek, itxagoten du galdiuna badauen, ba, eurek ibiltzen dizen leku eta urbildutie. E, Alkolaen kontsumoak sortu aldauzen arrezkuek, gitzitu gure diez programanen bitxartez, eta dinogulde zarrantzale egongo da, eguerdiko ordu bat atatik, atzaldeko bostetara, zei aditu sei profesional ailaketeko egongo diez errizen zehar lau orduz eta banatuko daue hoe informazioen materiala jatekue hidratateko edabizek eta bar bakaztien gaztien artean banatuko daue eta nigule zerri erri, erri guztien zehar ibilko diez lantaldie gaztiegana urbilduko da, eta alkola kontsumitzeko arriskuek, gehiagizko kontsumuek, takarzan arriskuen ganeko ba, informazio emoten, emoten txoie, eta dinogu materiala materiara bebai banatuko da.